Erresumin izpirik ez daukat ordea, tribua osatzen genuela ardika, ardi deizten eta amarekin gazna ontzen iraganunen gogoratzen naizelarik, batez ere demagun supermerkatuan suertatuak erlatibizatzeko. Etxe gehienetan bezala, gurean, ardilanak aurren gain ziren. Eskolara joan aintzin eta eskolatik landa, ardika abiltzen ginen, oinez edo bizikletaz, txokolate kankaileko gitartekoak irentzirik. Anara, usu edarrietara. Zenbaitetan, aroa ederzenean, anaia edo aizpa txikiak gurekin etortzen ziren. Eta malkarretan gora ustuka, meno no iuka genbiltzala, haien zango irudi zaulen ibilera ikusgarri zitzaigun. Taka marmarka edo pentsoka erditan jadanik negarrez naiz asperenka. Noiz helduak gara? Ardiak esnetzen zirenean, neguko euri egun laburretan haien bila joaten unkigarrien zitzaidan. Hilek izkur luzeak lokastutak zituzten gaixo kabalek. Marrakek hauenean ozena zuten eta ardien urrin mikatsa, euriarenarekin nahazten zen bideetan, hatxa haien hauetatik lurrinduz. Urteak aurrerantzean zedarrietara iristen abiltzen ginen. Sakur erdi basa igortzen genuen ardien biltzera. Patar solatik oihu egiten genien eta bulta handiaren buruan ardiak jausten ziren tarrapataka, bata bestearen ondotik, gure deiei. Iardetxiz bezala sakur psikopatak izuaraziriz. Anartean lurrean txotxotzen ginen, historiako kurtsoak ikasten badakizu, non anzerles goloaz marmarran ipurdiak korroindatu arte. Neork, ala baina ez zuen sekula ere erako aintzinik ikusi, ardika ibili, irratia edo liburu bat eskuan. Auzoek trufa merke zutela eranztekoa dut, arrazoiekin.